Zoriona, gaurkoan irabazita, imaginatzen egun benetan berezia, etxean irabazita, aldapa hain gogor batean, gainera Arabako txapelduna. Bai, garrastatxun irabaztea, inoiz ez da erresa irabaztea, baina garrastatxun aresaiagoa da, ez? Eta gainera hemen etxekoen aurrean, berezia. Konfiantza asko eman barrizun garaipena, ez? Bai, dudarik gabe konfiantza asko ematen duen garaipena. Taldeak iraia ondo hartu du, iaz, lehenengo garaipena iraien lortu zen duten, aurten bi garaipen irailean, urte bukaera beti ondo iristen zate. Bai, egia esan, taldeak gaur kriston lana egin du, aurreko karretan ere kriston lana egiten dute, eta hori nabaritzen da, ez? Iraian bi lasterketa irabaztea, dinamika on batean sartu gea, talde oso ondo lan egiten du, eta garaipenak heltzen dira horrela. Hiru lasterketa besteik ez, ze espero bezu? Borrokatzea, ez? Uste dut Elektrolabeza Zuia Bisafe taldeak hori merezi duela, ez? Borrokatzea, ez dakit irabaztea ala ez, baina behintzat borrokatzea. Eskerrik asko.